luze egon ginateke pautun aztertuz eta bera ikusten. Baina uste dut ikusi dugunarekin nahikoa dela bideo baten gainean beste montaje bat egiteko edo bideo bat hasteko zerotik gure elementuak txertatzen. Baita ere, PowerPoint bat erabiltzeko eta moldatzeko bideo itxura ematen. Orduan amaitzeko ikusiko dugu nola publikatu edo nola partekatu egindako PowerToon. Horretarako hartuko dugu bat, bideoarena adibidez, komikiarena. Editatuko dugu. Eta hor bertan egingo duguna izango da zuzen, ikusi partekatzeko edo aukerak. Hemen badaukagu sare, hori, askotara agertzen dena, partekatzeko aukerak. Eta hemen izango dugu esteka. Hemen badaukagu ja esteka, zuzen pasatzeko bati eta ikusteko bideoa esteka hau erabiliz. Kopiatzen badugu eta txertatzen badugu. Esploratzailean, ikusiko dugu bideoa. Noski gogoratu beti publikoa izatea jendeak ikusteko. Hemendik hartzen duenak ikusi aldu minutu bateko bideo bat pantalla osoan bebai. Itxiko dugu eta itxiko dugu. Badago noski baitare askotan ikusten dugun embed aukera. Eta horretarako egingo duguna izango da sare beharrean publish. Eta publish berdin sare link izango da hori linka, lehen hartu dugu linka. Deskargatu MP4 moduan, baina ezin dugu egin. Ezin dugu egin betikoa. Baditugu beti trukoak egiteko. Hau da premium aukera. Deskargatzea MP4 moduan. Eta premium ez badaukagu ezin dugu deskargatu. Baina badaukagu beste aukera bat, eta izango da YouTubera eraman, YouTubera igo bideo hori edo publikatu YouTuberako, eta gero YouTubeen baditugu tresna batzuk bideoak YouTubetik jaisteko. Orduan behin izan da YouTubeen, erabiliko dugu beste programatxo bat edo beste web horri bat, badaude web horriak bebai, YouTubetik bideoak deskargatzeko. Erabiltzen dugu eta deskargatuko dugu MP4 formatuan. Baina horrein hartuko duguna izango da aukera gehiago, eta joango gara jaisten, eta ikusten zer dagoen, Facebooken, partekatu, LinkedInen, eta baina, hemen interesetzen zaiguna da, embed bideo. Eta ja, ohituta gaude honekin, emango diguna izango da, kode bat, partekatzeko edo, txertatzeko gure sitean. Izena, bideoa, kategori bat jarri nahi badiogu, education jarriko diogu, eta publikoa, normalean. Egingo dugu next. Hemen aukeratuko dugu, hori, beste aukera batzuk, baina pro dira, adibidez ez agertzea marka hori, PowerToonen marka, eta tamaina. Tamaina, 1080 resoluzioak ez du ematen, bakarrik hori, premium, eta orduan konformatu behar gara, 700 eta goirekin. Sare, with watermarks, eta hemen izango dugu ja embed kode. Ezin dugu aukeratu, hau, jarriko dugu 800 bidere. Eta kopiatuko dugu. Hemen kopiatuko dugu, zuzen, kopi, eta egingo dugu flowa. Nik hemen dauka zite bat zabalik, egingo dut kapsulatu kodea itxatziko diot, eta hurrengoa. Txertatu, eta badaukagu gure bideoa zitean jarrita. Zuzen, hortik bertan gure zitean ikusteko. Ikusten duzuenez, baitare erreza publikatzearena edo partekatzearena, eta hori kontutan hartu gauza bat komentatu duguna. Naiz eta ezin jaitsi bideoa,
hori, truko hori, trikemailu hori egiten, YouTubera eraman, eta gero YouTubetik jaitsi, behar bada bai, izango dugu, bideoa gure ordenagailuan MP4 formatuan.